Belaunaldiz belaunaldi baztandarron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin Zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Bueno, gaur remolatxa eta intxaurdipa prestatu behar dugu. Remolatxa gorri dugu gaurko osagai nagusia eta kusko duzu zen nolako errezeta erresa prestatu behar dugu eta segurazki behinta berriro egingo duzuela. Zerrian halako baztan, udako baratzea. FAO elikadura eta nekazaritza nazio batuen erakundeko agentziaren arabera dieta jasangarriak, biodibertsitatea eta ekosistemak babestu eta errespetatu egiten ditu. Prestatu behar dugu erremolatxa gorri eta intxaurdipa. Orduen behar dugu 225 gramo ja egosi dugu, behar dugu 50 gramo intxaurrak, xeatuko dugule, baratxuri bet, perrexil osto batzuk, eta gero gatza, piperbeltza, ozpine eta olioa. Orduen, nahi duzun bezala, batidoran edo termomisan edo zein katxarroan batitzen alduzue, eta orduen lehenik, nik perrexila eta baratxuri eta intxaurrak xeatuko ditut lehenik, eta gero botako diogu remolatxa egosieia. Erremolatxa gorria. Erremolatxa gorriari kolore gorria ematen dioten koloratzaileen artean betanina da nagusiena. Erremolatxa gorri edo betanina pigmentuaren kategoria legala elikagai gehigarriarena eta goien artean koloratzaile naturalen azpitaldean dago, E162 kodigo zenbakiarekin. Baltzenekien erremolatxak klima goxo eta epela behar duela, Vale. Eta ja, orain, xeatuko dugu. Vale. Zakit ikusten den, holako testura dauka, bai? Eta orain gehituko diogu remolatxa. Azalak entzen diogu remolatxari. Eta hau berriz xeatuko dugu.
Botako digu ere, 2 kollarada ozpin, 3 olio, horaxen, gatza pixko bat, eta piper beltz. Eta nahaziko dugu berriz. Eta hona hemen gure erremolatxa gorria eta intxaurraren dipa, eta araun ja, listo dago. Bol batera ateratzea, eta jatera. Bueno, pues hona hemen gure lehen platera erremolatxa eta intxaur dipa. Ikusten duzuen bezala, ikusi ze kolorea duen erremolatxak, nabarmen dira osagai guztiko eztitasuna, zaporeak eta bueno, benetan freskoa, eta dipeatzen dena natxokin, koxkorrakin, edozein gauzakin, zoin nahi duzun gauzakin. Erremolatxa gorri eta intxaur dipa. Osagaiak: 250 gramo erremolatxa gorri egosi, baratxuri zister bat, 50 gramo intxaur, perrezila eskukada bat, 3 kollaratxokada olio, 2 kollaratxokada ardo ozpin, gatza, piper beltza,